Championsaleok, denok espero zenuten unea orain, emaitzak, ikusitzaun. Xavier? Lehenengo emaitza, sostenez Sabrinak, bi supermercados Zimago utz. Etzen finibili, supermercado Zimago, hor eslogan bat ere bazuten, Zimago no pago. Zimago. Zimago no pago. Ea aurrengo emaitza ikusi dezagun, jaun Andreok. Ea, zer gertatu zen, konserba zoltzagak. Bat, zumozol lenguzuak, bat, talde gogorra, zumozol lenguzuak. Bai, fizikoki Zumozol lenguzuak beti maila ematen du, eta nik gehiago espero nuen beraien gandik, baina tira. Eta Etzetik zer kanpora ikusten duzu? bana ez dago bat ere gaizki. Konserba zoltzaga. Ez dut asko ezagutzen, Bolivian nangoenetik zoltzaga ahaztuta daukat. Antzoiak eta bar, ederazkoak. Antzoiak, bai. Ega luzea, denetik konserbatan. Navajas. Navajas ere, hortze konserba zoltzagak, Xavier. Ikus ezagun urrengo emaitza. Biziguz a la plantza Azkazibarrek. Hiru tranzetez frugozak bi. Justu, baina Azkazibarrek hiru puntuak eraman zituen. Porrot gogorra, trantzete zentzat, ez da? Bai, nik nahiago dut Filadelfia. Filadelfia. Trantzete zorre... Etxetik kanporatzen trantzete hori etxean bakarrik jaten da. Etxean gehiago. Bai. Zartzaian jartzerakoan ere horre funditzean kontu ziri berda, gero espatula hartuta, Raska gero. Raska, egin behar da, eta urrengo maitza mesedez, lankideok, Grasitas Zalegi, bat, chorizos, cantimpalos, palacios, bi. Bueno, chorizos, cantimpalo beti izan da oso talde zendoa. Eta oraingoan ere demostratu egin du etxetik kanpora emaitza honak ateratzen ari den taldea da, chorizos, cantimpalos. Baina, Grasitas Zalegi, nik ere gehiago espero nuen, Xavier, ez dakit nola ikusten duzun taldea. Zalegi beti Zalegi da. Zizarito falta zaio, baina tira. Bestela, oraindik ere kontuz talde horrekin. Ikusiko dugu, aurrengo maitza, mesedez lankideok. Hortze. Zistorraz Zantzolek utz, zapatillas Jumazek utz. Bueno, Betira tristea utzera berdintzea. Championsa, ez du zarritan emaitza ikusten, Xavier, ez gaude ohituta Championsean, hainbeste gol ikusten ditugun Champions honetan, utzeko emaitza ikusten, baina zapatillas Jumazek aurrealdean arazo asko ditu. Zapatillas Jumaz da. Baina ez dira Kawasaki. Ez, egia esan. Edo J. Jaibe. Ea, azkeneko emaitza uste dute derbi naparra genuela. Alcazofaz Karkastillok bost, Vino Rosado Murtzantek bi. Sekulako jipoia jaso zuen Vino Rosado Murtzantek. Bai, derbi naparran, Championsa baina derbi naparra, Xavier, hemen daneti dugu. Eta hauek honen bestez emaitzak zer irutzen zaizu, Xavier? Bueno, nik uste dut Championsa dela, Errealak ongi dakien bezala hemendik aurrera, eta oraindik asko dagoela erabakitzeko. Eta haragi guztia parrilan dagoela. Negozia edo parrilan, haragia da eta Championsa jaun Andreok, Championsa da, Xavier. Besterik gabe. Mikel Olazabal eta Xavier Azkargorta, urrengo arte. Eskerrik asko, Peres. Izan ongi, Aio, Xavier, aio. ondo izan. Championsa-leok, gozatu. Agur eta urrengor arte denoi di. Kostabazkan, txampaina eskatuko zenuen. Bai, habitazioa 777.